Arratsalde on eta ongi etorri 2024ko maiatzeko udalbatza honetara. Besterik gabe, udalbatzari hasiera emango diogu. Arratsalde on. Lehenengo puntua, 2024ko martxoaren 21 apartekoa, 2024ko martxoaren 21 eta 2024ko apirilaren 25ean egindako bileren akten zirriborroak irakurri eta onartzea bidezko bada. Akten inguruan, norbaitek zerbait esateko? Ez? Aurrera. Bigarren puntua, AIU bat Alde Zaharra AD bat bost kale nagusia 39 hirigintzako esku-hartze eremuan, hiri antolamenduko plan orokorraren aldaketa puntualaren proposamenari hasierako onespena ematea. Bai, bueno, arratsalde on. Eta hemen gaur ekartzen dan modifikazio puntual honen helburua kale nagusiko 35, 37 eta 39 zenbakitako partzeletako eraikinak eraitsi eta bertan etxebizitzak egiteko proiektuari bide ematea da. Bertan, mantentzen da gaur egungo kale nagusiko profila eta horrek eragiten du eraikigarritasuna, plan orokorrak kontenplatzen baino handigoa izatea eta ondorioz beharrezkoa da, plan orokorra den modifikazio puntual hau tramitatzea aurrera eraman ahal izateko. Modifikazio puntual honen espedientea otsaileko plenoan eman zitzaion hasiera, bertan aurkeztu zan ere parte hartze prozesua, eta jakinta hemen aurreatzen dut, parte hartze prozesu hortako bilera irekia ekainaren 12an izango dala, 6:30 pleno areto honetan, baina hori behar bezala, informatu eta zabalduko dugu. Eta hau esanik, pleno honetara gaur ekartzen dana da modifikazio puntual honen, hasierako onespena, eta, behin gaur onespena eman da, jentaurrean jarriko litzake, hilabeteko epean alegazioak eta egin ahal izateko. Puntu honen inguruan, norbaitek zerbait esateko, ez? Bozketara jarriko genuke orduan. Aldekoak? Aho batez onartzen da. Hirugarren puntua zuzenketa onartzea Andoaingo APOko hiru Sarmendi HEAko hirigintzako fitxako C atalean egiturazko hirigintza erregimeneko sustapen librea bizitegi erabilerako guztizko eraikigarritasunaren ehunekoan egindako akatsa. Arratsalde on berriro ere. Hemen ekartzen dana, berez, erredakzio akats baten, zuzenketa besteik ez da. Eta, Unaik esan bezala, Sarmendi eremuko fitxaren, C atalean eraikigarritasuna metro karratuak, ondo jasota zeuden, baina ehunekoak ez zeuden ondo jasota, eta, ondorioz, etxebizitza libretan ehuneko hirurogeia zeon jarrita, eta ehuneko laurogeia jartzen da, eta horrela ja fitxa hau, zuzenduta geldituko litzake. Puntu honen inguruan, norbaitek zerbait esateko? Ez? Bozkatu egingo genuke orduan. Aldekoak? Aho batez onartzen da. Laugarrena, bizitegitarako hiri lurzoruko eremu finkatuetan behe solairuetako lokalen erabilera aldatzeko udal ordenantza arautzailea aldatzea. Bai, hemen ekartzen dana da, hiri lurreko eremu finkatuetako lokalen erabilera, etxebizitza erabilerara ahalbidetzen duen, ordenantza berria izango litzake, eta, behin hau indarrean sartzen danean, zaharra, baliogabe geldituko litzake. Ordenantza honen idazketa, aurreko legealdian hasi zan, eta orain eman zaio, bukaera. Eta, bi helburu nagusi zituen, eta alde batetik zan, gaur egun, indarrean dagoen ordenantzako, lokal kopurua handitzea edo zabaltzea ikusita herrian dagoen etxebizitza arazoa, eta, bestetik, bizigarritasun dekretu berrira egokitzea herriko ordenantza. Eta, esan dezakegu helburua lortu dala, ze egokitu da ordenantza berrira, eta bestetik lehen zeuden 27 higiezin, ordenantza honetan, eta gaur egun, ordenantza berrian 78 higiezinera igotzen da. Orduan, esan dezakegu ia-ia hirukoiztu egin dala, lokal kopurua. Hala ere, azpimarratu behar dugu, ordenantzan agertzen den zerrenda, ordenantzaren balio eremua edo finkatzen dula. Hau da,. Bertako lokal bati etxebizitza erabilera onartu ahal izateko beharrezkoa izango da proiektu bat aurkeztea eta proiektu honek ordenantzako eta bizigarritasun dekretuko baldintza guztiak betetzen dituenean emango da erabilera aldaketa hori. Orduan, beraz, erabilera aldaketa hau emateko bai izango da beharrezkoa lokal hori zerrenda hontan egotea, baina lokala zerrenda hontan egoteak ez du esan nahi automatikoki bermatzen denik erabilera aldaketa hori egin ahal izango dela. Eta, bueno, hau esanik, hasierako izaeraz onartzea ekartzen dugu hau, eta irekiko da 30 eguneko epea iradokizunak eta alegazioak jasotzeko. Honen inguruan norbaitek, bai. Sí, arratsalde on, muy buenas tardes. Como ha comentado la concejala señorita Garazi Usandizaga, efectivamente esta, digamos, modificación de ordenanza se puso en marcha en la pasada legislatura porque el equipo de gobierno anterior considerábamos importante esta modificación, porque estamos dando una opción de respuesta a una de las mayores preocupaciones que actualmente tiene nuestra sociedad y en especial nuestras y nuestros jóvenes, como es el acceso a una vivienda asequible y crear nuevas oportunidades habitacionales en Andoain. Es por ello, el Grupo Municipal Socialista vamos a votar, como no podía ser de otra manera, a favor de esta modificación de ordenanza y sí que queríamos indicar o instar en este caso al equipo de gobierno que, como ya se indicó en la Comisión de Urbanismos, sería interesante continuar modificando aquellas ordenanzas municipales para poder acotar en la medida de lo posible la especulación que se pueda dar con este tipo de nuevas viviendas. Mila esker. Vale. Beste norbaitek? Ez? Bozketan jarriko genuke gaia orduan. Aldekoak? Aho batez onartzen da. Bosgarren puntua, Ziako errekastoa bideratzeko eta saneatzeko proiektuan definitutako obrek ukitutako ondasunen behin betiko zerrenda onartzeko proposamena. Vale. Bueno, kasu honetan ekartzen dana da, Ziakoko obran ikutzen dian ondasunen behin betiko zerrendaren onarpena, eta bueno, bakarrik esan, zerrenda hau jendaurrean jarri zala 2023ko urrian, eta interesatu guztiei ere banan-banan jakinarazi zitzaiela. Epe honetan, 7 alegazio jaso zian, eta bueno, otsaileko plenoan ebatzi zian alegazio hauek, eta bueno, gaur ekartzen dana ja da zerrenda definitiboa alegazio hauek kontuan hartuta. Gai honen inguruan, norbaitek zerbait esan nahi du? Ez? Bozkatu egingo genuke orduan, aldekoak? Aho batez onartzen da. Seigarren puntua, Andoaingo 2023-2027 euskararen erabilera plana onartzea. Arratsalde on. Andoaingo udalaren 7. plangintzaldirako erabilera planaren onarpena dakorkigu gaurko plenora. Berez, 2023-2027 epealdiaren barne izango litzatekeena. Gure udalean hizkuntza politika egiteko 5 urteko planen bitartez gauzatzen dugu. Eta hala, Andoaingo udalari bere plan estrategikoa diseinatzea, onartzea eta abian jartzea dagokio oraingoan. Plan hau hizkuntza politikarako sailburuordetzak prestatutako kemen markora egokitu da. Eta horretarako markoak finkatzen dituen ezinbesteko 14 adierazleak bermatu dira. 4 erronka nagusiri helduko dio planak, besteak beste, aurrenekoa, zerbitzu kalitatea eta herritarra erdigunean jarrita dituen udala izatea. Bigarrenik, euskaraz gero eta gehiago lan egingo duen udala izatea. Hirugarren puntu bezala, hizkuntza portaera kontzienteak dituen udal langileak eta hautetsiak izatea. Eta laugarren erronkari dagokionez, kudeaketa eta jarraipen sistema erakundeko kudeaketa sisteman txertatzea. Administrazio publikoa garen heinean guri dagokigu eredua izan eta euskararen normalizazio bidean abangoardian joatea. Plan hau horretarako alea izatea nahi dugu. Bai, Aritz. Buenas tardes, Arratsalde on. En primer lugar, nos gustaría reconocer el trabajo que se ha realizado en el Departamento de Euskera para la elaboración de este plan, así como del resto de departamentos municipales que han tenido algún tipo de implicación en la elaboración del mismo. Por otro lado, desde el Grupo Municipal Socialista, nos alegramos de que se hayan incorporado en el documento final nuestras propuestas y aportaciones. En este sentido, y siguiendo con el criterio del Partido Socialista de apoyar y seguir apoyando las medidas que tienen como fin el fomento y el uso del euskera, vamos a votar afirmativamente el mismo. Por otro lado, y pese a que vamos a apoyar el documento, como también trasladamos en la comisión, nos sigue preocupando el contenido del informe que para tal fin realizó el secretario y, en este sentido, sí que habrá que ver cómo va evolucionando la situación en la medida de lo que ahí se traslada. Mila esker. Bueno, gu bistan da, batzordean ere esan genuen gure aldeko bozka, eta gaur ere alde bozkatuko dugu. Bai, berriro ere mahai gainean jarri, euskara eta euskararen normalizazioa etengabe eta azken aldian tamalez behar baino gehiago izaten ari dan eraso hauen aurrean, ezinbestekoa dala udaletxeek irmo erantzutea, planak onartu bai, gaur garrantzitsua da alde botatzea, baina plan bat ona o txarra izango da, hoi egikaritzeko edo betetzeko daukagun gaitasunaren araberan, ez? Beraz, gaur argazki hau oso positiboa da, baina ez dadila izan soilik brindis bat airera egindakoa, baizik eta goazen plan hau bere osotasunean betetzera, ez? Alde batetik herritarrekin, administrazio bezala daukagun obligazioan, baina baita ere administrazioak berak, udalak berak, etxe barrun, alegia langileen arten, euskera benetan lan tresna erreala izan dadin, ez? Nik uste dut, lortu behar degula hori, errealitatea izatea, eta aldiz, zankotrabak edo, zailtasunak jarri beharrean bide hori erraztu behar degula, ez? Beraz, plana onartu bai, baina saiatu gaitezen betetzen guztion artean. Besterik gabe orduan, bozketara jarriko nuke gaia. Aldekoak? Aho batez onartzen da. Zazpigarrena, 2024 4 zenbakidun kreditu aldaketa espedientea onartzeko proposamena. Bai, aurrez hitz egin dugun bezala, hemen batetikan dago, kreditu transferentzi bat, eta bestetik gerakinetik hartzen dugun kreditua edo. Orduan, bi bozketa, aparte egingo ditugu, bai? Eta lehenengo, azalduko detena da, kreditu transferentzia, hau euskerakoa da, zehazki 3.100 euroko, partida batetaz ari gara. Hor kontua da, Gipuzkoako bertsolari, txapelketako saio bat Andoainen, egitea, proposatu ziguten Gipuzkoako bertsolari elkartekoak, eta, euskara sailetik, aurreko edizioetan ere bertso saio bat txapelketakoa hemen egin danez, Andoainen egin danez, prozedura bera jarraitu zuten. Baina, orain arte ez bezala, oraingoan, kontu hartzaileetatik eta idazkaritzatik esan zitzaien prozedura beste bat izan behar zula, hau da, kontratazio bat ez dala, diru laguntza bat dala, eta ondorioz egin behar duguna da kreditu transferentzi bat, hau da, euskerako, zea batetik, atal batetik bestera pasa. Orduan, hori da lehenengo bozkatuko deguna, 3.100 euroko, euskerako, kreditu transferentzia. Honen inguruan ez dakit norbaitek zerbait esan nahi dun, ez? Bale, bozketan jarriko genuke orduan. Aldekoak? Bale. Eta bigarrenik izango genukena da gerakinetik, hartuko dugun, dirua edo. Hor, denak ez naiz hasiko banan-banan esaten, nagusienak esango ditut, baina daude batetikan, hirigintza sailekoak, bestetan, zerbitzutakoak, eta gero, beste hainbat, kontu azalduko ditutenak. Hirigintzan, nagusienak dira Ziako obra egiteko lursailen desjabetzea, badakizuen bezala, gaur egun, urarekin badaukagu hitzarmen bat, eta obra bat burutzen ari da, hor batez ere, Ama Kandida eta Gudarien etorbidean, eta horko obrak egin ahal izateko, lursailak edo desjabetu behar dira. Eta prozedura hori, Andoaingo udalari dagokio. Hor egin dana da, Kopurua jarri dana da 1.015.000 eurokoa, hau da Andoaingo udal arkitektoak egin duen estimazioa, baina enpresa bat egiten ari da lur horiek tasatzen eta prozesu hori amaitzen danean jakingo dugu prozedura edo, osea, kopuru zehatza esan dezagun. Baina udal arkitektoak kopuru hori esan zigunez, nahiz eta estimazioa izan, hori jarri dugu. Ikerketa eta proiektuetarako, 500.000 euroko aldaketa proposatzen dugu. Hor, ikusiko zenuten egungoak 255.612,50 azaltzen dala, hori da 2022an, kiroldegirako eta gaur, berriki onartu dugun, lokalen ordenantzarako, diru partida gorde zen, eta 2022tik 24ra ezin den zuzenean, transmititu, horregatik azaltzen da modu hortara. Gero, deslindeentzako daukagu diru kopuru bat, hor, jakina da gaur egungo baserrietan eta, mugarrien bidez eta baserritarren jakindurien bidez, egiten dira, mugak edo, eta gure helburua da hurrengo 3 urtetan Andoaingo, mugak eta baserritarrek dituzten, deslindeak horiek, digitalizatzea. Eta horretarako, 3 urtean, urtez urte, 40.000 euro jarriko ditugu. Gero hor daude inbertsio ezberdinak, udaletxeko obrak eta hainbat gauza. Gero, zerbitzuetan, Plazaolako drenajeko obrak daude, aparkaleku guneak eta, errepideak, konpondu nahi ditugula eta asfaltatu nahi ditugula, adierazi genuen, aurrekontutako egunean, horiek ere hortik dijoazti. Kale garbigailua edo barredora, urteak daramatzagu puntu honekin eta, oraingoan badirudi erosiko dela. Dumperra ere hautsi zaigu eta behar beharrezkoa da zerbitzuetako lanak egiteko. Eta, beste hainbat drenajerako, saneamendurako, Gabriel Arestin eta, beste hainbat, auzoetan 860.000 euroko kopurua, eta, beste hainbat gauza. Eta gero, txikiagoak dira, baina azaldu nahi ditut, bereziak direlako batez ere. Hauek ez dira inbertsioak, baina azaldu nahi ditut. Batetik dago giza eskubideen alorreko gastuak. Dakizuen bezala badaukagu, bizikidetza mahai bat, eta hori kudeatzen du, enpresa batek edo, eta aurreikuspena ez zenez argia nola izango zen, aurtengo ikasturtekoa, kopuru bat jarri genuen, baina orain diru laguntza eskatzeko orduan kopuru hori handitzea eskatu zaigu eta horregatik gehitu dugu. Gero esku hartze sozioedukatibo eta, psikikoan hor badago, kontratu bat 204.104 eurokoa, baina, hor nolabait esan zerbitzua ematen da, baina, Andoaingo haur eta nerabeak, akuariumera edo beste lekutara joten dianean, irteera horiek ez daude, kopuru hortan aurreikusita. Ikusita lehenengo 3 hilabetean ia 3.000 euroko faktura izan dela, urte guztiko aurreikuspena egin nahi izan dugu eta 15.000 euro txertatu. Eta gero, beterri buruntzako hauek dira, badakizue encomienda de gestión bat eduki genuen aurreko urtean, eta 0,5 igo zaiena, langileei, burutako lanagatik. Eta azkeneko puntua izango litzake enpleguko laguntzei dagokiona. Hor badakizue, izan genituela Andoaingo, merkatari eta enpresa txikiei, diruz laguntzeko, osea, diru laguntza batzuk enplegu sailetik. Kontua da, bi kasutan, ez zitzaien onartu diru laguntza, baina, errekurtsoa jarri ondoren, onartu zaie. Eta orduan horregatik da 3.100 euroko faktura. Guztira, 4.124.430 euroko, diru kopurua da, diru kopuru mardula. Hurrengo hilabetetan Andoaingo herrian egingo dien hainbat eta hainbat obra eta inbertsiotan eragin zuzena izango duena, eta gure ustez, guztiak ere egin beharrekoak direnak. Bai. Buenas tardes, arratsalde on de nuevo. Ante la propuesta de modificativo de crédito que nos presenta el equipo de gobierno, la postura del Grupo Municipal Socialista es clara. Como ha explicado el señor alcalde, se nos traen aquí hoy diferentes partidas de varios departamentos de servicios y urbanismo, que sobrepasan los 4 millones de euros y que saldrán del remanente de los ahorros de los que dispone este ayuntamiento. Importes que vienen a dotar económicamente las partidas presupuestarias que en fase de aprobación de proyecto de presupuestos iban, muy a nuestro pesar, con 0 euros, como es la de estudios y proyectos, por ejemplo, y que por lo tanto no se han podido ejecutar. Y, por otro lado, otra serie de partidas a las que hay que aumentar el crédito porque se prevé que, tal y como están, no van a llegar a hacer frente a los gastos previstos. En enero, en la fase de negociación de los presupuestos, desde el Partido Socialista nos mostramos abiertos a llegar a un acuerdo también en lo que respecta al uso del remanente, pero como ya es conocido, en las necesidades pudimos encontrar puntos de encuentro, pero no así en lo que respecta a las prioridades que, a juicio del Grupo Municipal Socialista, tiene Andoain. Y en esto nos vamos a centrar. Puntos de encuentro entre necesidad y prioridad podemos encontrar varios en este expediente, incluso podemos llegar a coincidir con la propuesta del equipo de gobierno. Estamos a favor y vemos conveniente que se doten económicamente las partidas para poder realizar, por ejemplo, las obras correspondientes a Ciaco y dar así continuidad a un proyecto que se viene trabajando desde la pasada legislatura. Las obras del ayuntamiento, los deslindes, los equipamientos para locales, mantenimientos de extintores, drenaje del Plazaola, así como los diferentes estudios que se plantean para realizar el anteproyecto de la red de saneamiento. Coincidimos también en la compra del dumper como una necesidad que tiene este ayuntamiento y lo vemos necesario y prioritario. O como, por ejemplo, la partida correspondiente para la compra de la nueva barredora y la adaptación de la misma. Estamos de acuerdo en que se dote con 25.000 euros la partida para obras del Colegio Ondarreta. Lo que no compartimos es que Ondarreta no tuviese de origen disponible esa cantidad con lo que se necesitaba. En cuanto a la renovación o asfaltado o adaptación, porque no sabemos muy bien qué es lo que quiere hacer el equipo de gobierno con los parkings del municipio, podemos estar de acuerdo, pese a que, como digo, a este grupo municipal le falta información, plazos y presupuestos, pero coincidimos en la necesidad y en la prioridad de abordar el problema de aparcamiento existente en el municipio. Estamos abiertos a recibir ese tipo de información. Y, ante todo, el Grupo Municipal Socialista está firmemente comprometido con la ejecución del proyecto completo de todas sus fases de la renovación y reurbanización de la zona de La Salle, Gabriel Aresti y Galardi, cuya redacción del proyecto también se realizó durante la pasada legislatura y la cual esperamos y queremos que se realice cuanto antes. Hasta aquí, como he dicho, no tenemos ningún problema y encontramos puntos de encuentro. Ahora bien, las prioridades y las formas. Desde el Grupo Municipal Socialista seguimos sin entender cómo es posible que hasta finales de mayo, más el mes necesario para su disponibilidad, que nos pondremos en junio, lo que viene siendo la mitad del año, no vayamos a tener crédito en una partida tan importante y tan esencial para el desarrollo de Andoain como es la correspondiente a la realización de estudios y proyectos del área de urbanismo. Y en este sentido, me gustaría incidir y explicar a la ciudadanía que esta partida, como ya mencionamos en el pleno de presupuestos de febrero, corresponde a la necesaria para que haya dinero para poder ejecutar cualquier nuevo proyecto o estudio de urbanismo en Andoain. 0 euros es lo que se destinó a esa partida tan importante y tan necesaria. Y me gustaría recordar que mientras no hay presupuesto no se puede hacer nada. Entonces, hemos estado 6 meses sin poder hacer absolutamente nada nuevo. Y ahora nos encontramos con que pasamos de una previsión de primeros de año de una partida de 750.000 a 500.000 euros. Ya nos han explicado los motivos en la comisión. Y en el contenido de los proyectos previstos, pues bien, aquí sí que no tenemos un punto de encuentro con ustedes. Del listado de proyectos que nos han facilitado, hay algunos que consideramos necesarios, pero que a juicio de este grupo no son prioritarios. Y echamos en falta mayor concreción y realidad. Por otro lado, nos ha causado una desagradable sorpresa el que no se haya incluido en este apartado un proyecto demandado y nacido de un proceso de participación ciudadana, como es el correspondiente a la creación de itinerarios accesibles para peatones que unen el barrio de Olagain y la calle Joaquín Larreta con Kaleberria, y que fue propuesto y seleccionado en 2023 por las y las ciudadanos de Andoain, el cual, por cierto, tenemos por escrito el compromiso del equipo de gobierno de que iba a ser incluido en este apartado y asumido como tal, incumpliéndose, por lo tanto, un mandato ciudadano y un compromiso adquirido con ellas y ellos. Por otro lado, hay otra serie de proyectos cuyo estudio se inició en la pasada legislatura, uno en concreto que consistía en instalar un ascensor que unía la calle Juan Bautista Erro con Joaquín Larreta, para poder facilitar así el acceso de las personas con movilidad reducida y acercar y facilitar la movilidad peatonal entre la zona de Plazaola hasta el centro de Andoain, que tampoco vemos y que al Grupo Municipal Socialista nos hubiese gustado que hubiese estado. Porque apostamos por hacer de Andoain un lugar mucho más accesible y amable para el peatón. Con respecto al plan para la renovación del Gaztetxe, que es otro de los proyectos que se plantean, dudamos mucho que con los 18.000 euros que se han destinado puedan, sinceramente, ni siquiera comenzar a acometer cualquier tipo de mejora. Creemos que es insuficiente. Bien, y respecto al plan de asfaltado de las calles, el Grupo Municipal Socialista está de acuerdo en que Andoain necesita esa campaña y, por supuesto, queremos que se adecúen y se arreglen nuestras carreteras. Pero ahora bien, ¿cuál es nuestra sorpresa cuando hace 5 meses el equipo de gobierno nos presenta un plan de asfaltado con una previsión de 500.000 euros de inversión y ahora nos traen aquí un hachazo de casi la mitad, dejando la partida a 280.000 euros concretamente? Podríamos entender que esto se produce fruto de un trabajo de inventariado, de un análisis de estado de las vías urbanas, pero cuando hemos pedido en comisión ese listado o ese inventario se nos ha dicho que aún no está preparado, que no se ha realizado y que no se nos puede facilitar. Por lo tanto, nos hacemos la pregunta muy sencilla, que es ¿en qué se ha basado esta estimación? ¿Cómo es posible que pasemos de querer invertir 500.000 euros a 280.000 si aún no existe ese trabajo previo que nos permite valorar el alcance del plan? Ya nos lo explicarán cuando tengan oportunidad. Lo que sí les decimos es que desde el Partido Socialista vamos a estar vigilantes y vamos a exigir que este plan de asfaltado trate también a todos los barrios por igual. Necesitamos un trabajo previo, necesitamos un proyecto serio y un listado de vías a reparar con su calendario, su presupuesto y sus prioridades. Porque si no es así y no tenemos un mapa real de la necesidad, mucho nos tememos que nos vamos a poder encontrar en unos meses aquí volviendo a votar otro modificativo de crédito o, como ha pasado recientemente en la Comisión de Cultura con el presupuesto de las fiestas de San Juanes, nos traigan ustedes a aprobar un presupuesto de mayor cantidad que el dinero disponible para realizarlo o para que las y los ciudadanos nos entiendan, pretendan gastar más de lo que disponen. Pero de cualquier, lo dicho, el plan de asfaltado sí, pero no de cualquier manera, con un proyecto serio, realista y que se ajusta a las necesidades de Andoain. Lo esperamos y así lo vamos a exigir. Echamos en falta, y nos ha llamado la atención también, por ejemplo, que a primeros de años se nos presentó un cronograma en el que el equipo de gobierno destinaba para 2024 580.000 euros para comenzar con los trabajos previos para la construcción del nuevo pabellón de servicios en Illarramendi y, por lo que vemos, nos encontramos con 0 euros para el mismo, es decir, otra vez, nada. Por otro lado, vemos también una oportunidad de pérdida al que no se haya incluido en este modificativo la partida presupuestaria necesaria para comprar la tan necesaria grúa municipal o para instalar la no solo reivindicada y demandada por el Partido Socialista de Andoain, sino por cada vez más ciudadanos y ciudadanas de Andoain, ampliación del sistema de cámara de videovigilancia. Seguimos vigilando, seguimos esperando y seguiremos trabajando para que se instalen. Y dicho esto, y como he indicado en el principio de la intervención, la postura del Partido Socialista es clara. Pese a las diferencias de criterios entre el Partido Socialista y Euskal Herria Bildu, a los cambios entre la propuesta que se nos presentó en enero y la que se nos trae hoy, y la falta de estrategia que a nuestro juicio ha existido manteniendo en 0 euros la partida de estudios y proyectos, desde el Grupo Municipal os indicamos que nos vamos a abstener en este modificativo de crédito de remanente, porque pese a que hay muchos elementos en los que no coincidimos, ni en la necesidad, ni en la prioridad, ni en la forma de gestionarlo, que bien nos haría tener argumentos para poder votarle en contra del mismo, vamos a seguir actuando con responsabilidad y altura de miras, y no vamos a entorpecer con nuestro voto el que se ejecuten concretamente los proyectos en los que creemos y que se iniciaron y trabajaron en la pasada legislatura, como es todo lo necesario para realizar la obra de encauzamiento de la regata de Ciaco, que permitiera el desarrollo urbanístico de Ama Cándida, y el proyecto de reurbanización y renovación de las calles de Gabriel Aresti, Belavi y la zona de La Salle, porque consideramos que son dos proyectos vitales para Andoain y que los necesita, que puso el anterior gobierno municipal en marcha y que vamos a seguir reivindicando. Eso sí, desde el Grupo Municipal Socialista vamos a seguir trabajando y exigiendo que se realicen el resto de proyectos, ya sean los que están comprometidos como los que creemos por necesarios para mejorar la vida de las y los andoaindarras. Eskerrik asko. Nahi dut zuek entzutea, porque bestela nik egiten dut de abogado del equipo gobierno, así que nik uste EAJaren postura eman nahi dut, baina nahi dut igual erantzutea zuek aurrena eta. Bueno, gauza asko aipatu dira. Bueno, hasteko, Illarramendiko zerutako pabelloia. Udaletik dena prest daukagu, baina dakizuen bezala, hori garapen pribatu bat da edo, eta udalez gaindiko arrazoiengatik ez da jarri diru kopururik. Gustatuko litzaiguke diru kopuru hori jartzea eta egindako lana gauzatzen hasi ahal izatea, baina, eta ulertuko duzue, ez naizela hasiko hemen, beste jabego batzuen inguruan hitz egiten, baina udaletik, udalarenak ez diren arrazoiengatik ez da gauzatu hori. Gero, aipatu duzu asfaltatzeena, asfaltatze plana, oker ez banago, hurrengo zerbitzutako batzordera emango izue, baina ni harritzen nauena da, orain horrelako, ez dakit nola esan, presak edo izatea, eta zuek gobernuan egon zaten 4 urtetan, ez, herriak aparkalekutan eta asfaltatzean bazituen premio horiek. Eta gero beste hainbat eta hainbat aipatu dituzu irisgarritasunari dagozkionak, eta irisgarritasun plana, Garazi, ez baldin banago oker, martxan dago, ez? Bai. Orduan, laburbilduz hori izango litzake gure erantzuna. Bueno, E A J-antzako, gaurko eztabaida hau, kredito modifikatiboen ingurun da, urte hasieran, aurrekontuen eztabaidan eman zan bozketan eta eztabaidan izan zanaren ondorioa. Nik uste dala la segunda parte de aquel debate, no? Guk bai ikusten dugu, eta errepikatuko dut, norbaitek ahazten baldin badu gogoratzeko, momentu hartan erabaki genuen, politika efektiboa edo eraginkorra egitea, eta kasu hortan hobetsi genuen EH Bildu eta E A J-n arteko akordio bat. Akordioak, alor ezberdinak zituen, bat zan aurrekontuena, aurrekontun dokumentuari dagokiona, partidak eta zehatzak, eta beste bat zan inbertsio plan bat. Eta adostu genuen alde biak, egutegi bat, kalendario bat, proiektuen zerrenda bat, eta jakinik, alderdi sozialistak dion bezala, efectivamente, prioritate asko daude herri hontan, denak ezin dira urte beten, o 2 urtetan, edo 4 urtetan egin genuen ariketa bat, lehentasun batzuk ezartzeko, eta alde biak gai izan ginen egutegi bat jartzeko, ez soilik aurtengorako, baita ere, inkluso batzuk bianualak zian, 3 urtekoak, edo batzuk hasta agintaldi guztira zijoazten proiektua zian, ez? Beraz, akordio hartan, aurrekontu eta inbertsioen, akordio hartan, behar dena da dirua. Eta udal honek ezagutu dunean 2023ko likidazioa eta remanente kopurua zehatza daukanean orain, eta legeak hala esaten duelako, apirilean o maiatzean kudeatzen da modifikatibo kreditu hau. 4 milioi euro dira. 4 milioi euro gure ustez herriantzako lehentasunezkoak dian, ekimenak sustatzeko. Ziagako espropiazioak, ez da soilik erreka bat, airera ateatzea. Erreka airera ateatzeak suposatzen du, hamakan didan eraldaketa guzti hori, transformazio guzti hori, ekin ahal izatea, ez? Beraz, hori ezinbestekoa da. Ikerketak egiteko, ja, milioi erdia dago, udaletxeko obrak, Leizotz, bukatu dugu hornidura sarea Leizotzen, baina bigarren fase baterako ja proiektua ja pentsatzen ari gera. Jo, hor badago baita ere lanketa bat. Plazaolako drenajea, hau da, nik esango nuke zerbitzu sailean galdetzen baldin baduzu, da historiko bat. Urtero, urtero, urtero atatzen dan, inbertsio horietako bat. Barredorarena berdin, gaina askotan sestran ibili gaude udaletxe hontan barredora ditxosozko elektrikoa noiz lortuko dugun? Ba, bueno, badator, azkenean badator. Gabriel Arestiko proiektua, alderdi sozialistak hain ondo ezagutzen duena ere, 860.000 eurorekin hemen dago. Eta aparkalekuak, ze, alderdi sozialistak esan du, 0 euro para proyectos. Sí, es cierto y no es cierto. Claro, la partida global de estudios y proyectos, en su totalidad, efectivamente pone 0 euros, pero porque hemos sacado o extraído con nombres y apellidos partidas diferentes. Ahora estoy de memoria, pero por ejemplo, el estudio para gestión de residuos y desmantelamiento de la papelera. No sé si eran Una partida propia con no sé si 70 o 50.000. Por ejemplo, el estudio de nuevas oportunidades de aparcamientos, otros 25.000. Me refiero, por mucho que la partida de proyectos esté a cero, porque efectivamente todos bien sabemos lo que cuesta cuadrar un presupuesto, se decidió o se optó concluir los proyectos que ya estaban licitados a finales de 2023 y priorizar algunos proyectos con unas partidas específicas. Por lo tanto, habéis puesto un proyecto con 0 euros. Bueno, es cierto, si vas a la literalidad de la partida concreta, pero no es tan cierto como decir que, oye, no, eso es mentira. El equipo de urbanismo ha estado, venga a trabajar e impulsar proyectos diferentes. Lo de los aparcamientos me parece graciosísimo porque ahora Bildu achaca cuando habéis estado, Bildu, hay que recordarle que pese a Bildu, en 4 años se ha hecho un plan de inversiones. Y digo pese a Bildu porque habéis votado en contra de todos los planes de inversiones de carreteras. El equipo de gobierno de coalición de la pasada legislatura, y concretamente el área dirigido por María José Izaguirre, impulsó un plan plurianual, o sea, continuo, jarraia, etengabe egin zana, urtez urte, herribideak, herriko karreterak asfaltatzen joateko. Con el voto en contra de Bildu. Por lo tanto, no nos vengamos arriba, porque eso es una realidad. Tan realidad como que hoy en día, ese mismo listado de prioridades dirigido por el técnico oportuno, se está actualizando y diferentes carreteras que eran prioritarias hace 2 años, igual ahora no lo son tanto, hay otra urgencia, por lo tanto, ahora mismo el Departamento de Servicios está reorganizando ese listado de prioridades, vamos a decir, pero realmente es un listado donde calle tal, punto tal, carretera tal, y cada año, plurianualmente, se van a ir acometiendo obras concretas. ¿En un año vamos a poder terminar todas? Ni por el forro, porque eso es un trabajo continuo que hay que hacer año tras año. Por lo tanto, os pediría a los dos que dejarais el y tú más, porque, un poquito de seriedad. Yo creo que el trabajo de asfaltados. Y lo de los parkings también, ¿cómo es lo de la canción? No te quieres enterar, ye, porque, yo creo que en comisiones, yo creo que en rueda de prensa, hemos presentado un documento, hemos publicado en redes sociales, o sea, yo creo que hay un plan A para estudiar nuevas oportunidades de parkings a futuro, un estudio, digamos, un análisis y tal, y un plan que va a impulsar el Departamento de Servicios para acondicionar, readaptar, renovar y acondicionar txukundu, euskaraz esaten den bezala, atontzeko gaur egun baldintza txarretan, eta bastante negargarrietan ditugun parking batzuk. Beraz, hoi azaldu da zein, nun, nola, ze kopurukin, eta 420.000 euroko konpromiso hori, osea, behin eta berriz mila lekutan adierazi dugu, beraz, enteratzen da nahi duna, eta enteratu nahi ez duna ez da enteratzen. Guk berretsi gure aldeko bozka, euskara planakin esan duten bezala, aurrekontu bat ona o txarra izango da, betetzen baldin badegu edo ez. Momentuz, kreditoak ahalbidetzen ari gera proiektu guzti horiek martxan jarri ahal izateko. Guk aldeko bozka egingo dugu eta jarraituko dugu zorrotz kontrolatzen ea inbertsio hauek gure ustez aldeko bozka ezbairik gabe behar duten inbertsio hauek bete daitezen. Eta ziurrenik 6 hilabete barru, urteko amaieran, ebaluatu beharko dugu, bai hemen ondo ibili gatxik, hemen ez, o hemen arazo hau izan digu edo ez. Baina, bueno, behintzat gure EAJaren aldeko bozka, bozka ez kritikoa, baizik eta bozka, aizu, arrazoitua ere, elkarbanatu nahiko genuke gaurkoan zuekin. Bai. Bueno, con respecto al tema del pabellón, sí que, del pabellón de servicios, sí que, pues bueno, nos asombra todavía más escuchándoos porque hasta donde sabemos de enero, cuando se nos presentó un cronograma con un presupuesto hasta mayo, poco ha cambiado la situación. Entonces, o no lo sabían ustedes entonces. Ez dakizu zuk. O no lo sabían ahora. Ez dakizu zuk. Bueno, pues, perdón, que ahora estoy hablando yo. Si no lo sé yo, igual es porque tampoco nos lo habéis transmitido. Así que, por favor, transmitirnos toda la información que os falte. Sobre el tema del asfaltado, como comentabas, las prisas, bueno, ya te ha comentado algo él también. ¿En cuáles se van a hacer? Pues, hombre, igual vosotros tenéis más información que nosotros. Nosotros lo hemos pedido, este grupo municipal lo ha pedido en comisión y se nos ha dicho que no existe todavía. Por lo tanto, Que nos sorprenda y nos asombre que se baje de 500.000 euros a 280.000 es cuanto menos lo más normal, porque, dicho en comisión, no existe todavía. Lo mismo existe y no os lo queréis pasar. Sobre el asunto de estudios y proyectos, pues hombre, aquí conformarnos con haber metido en dos partidas o tres proyectos crédito para hacerlo y dejar a 0 euros y dejar 6 meses sin poder hacer proyectos tan importantes como puede ser el plan de vivienda, la zona de coworking, la zona de Bastero, el plan de Irisgarritasuna, pues hombre, pues cuanto menos de un presupuesto de 27 millones de euros. Y sí que nos gustaría también el que se nos diga cuál es el motivo por el cual no se ha incluido en esta partida de estudios y proyectos un proyecto que tenemos por escrito, por vuestra parte, que se iba a incluir, que es el correspondiente a la zona peatonal entre Olagain y Joaquín Larreta. Porque nosotros, por más que lo buscamos, no lo encontramos. Gracias. Esan dizuedan bezala, bukaeratik hasiko naiz, Irisgarritasun plan bat egiten ari gea eta bertan herriko behar ezberdinak aztertuko dira. Egia da, hainbeste gauza dago egiteko eta hainbeste gauza dira lehentasuna, baina lehentasun horien barruan irizpide batzuk jarri behar dira eta lehentasun batzuk jarri behar dira. Orduan, irisgarritasun plana martxan dago eta hortik ateratzean zehaztuko dira, eta besteak beste, Olagaingo hori eta besteak. Imanol, zuri labur erantzunez, Guk kontra bozkatzen baldin bagenuen badakizu ez zela errepideen puntu hortara, ez genuen bozkatzen horri, bozkatzen genuen orokorrago, baina ez da nere asmoa, ez atzera begiratzea eta ez liskarretan sartzea. Argi dago, aurrekontuen, nik ados nago Imanolekin, aurrekontuen bigarrengo zati bat da. Aurrekontua badakigu ze muga dauzkan, eta aurrekontuan gastu korrontea sartzen baldin badegu, inbertsioak albo batera utzi behar ditugu, o inbertsio asko, eta edo alderantziz. Orduan, guk hartu genuen konpromiso bat, eta zehazki konpromiso hori hartu genuen Elkarrekin Podemos alderdiarekin eta Eusko Alderdi Jeltzalearekin, ari gara betetzen, hori iruditzen zait behintzat, egiten ari gara jarraipena, eta gustatuko litzaidakena da, gaur hemen onartzen ditugun partidak gauzatuta izatea, hilabete batzun buruan, eta guk aurreikusita daukagun planarekin, badaukagulako plana eta badaukagulako estrategia, aurrera jarraitzea eta andoaindarrentzat onak diren egitasmo hauek burutzea. Besterik gabe orduan, bozketa jarriko nuke. Aldekoak? Abstentzioak? Beraz, <clears throat> kreditu transferentzia aho batez onartu da eta kreditu gehigarriak aldiz, gehiengoz. Zortzigarrena, gastuak judizioz kanpo aitortzeko proposamena. Barkatu. Hemen, dakizuen bezala, hauek dira, faktura bereziak izaten dira hauek, bertan sartzen dira, comunidad de bienes edo, zehatu diran faktura bereziak, eta kopurua guztira 5.487,58koa da. Hor dauzkazue, kopuru ezberdinak, faktura ezberdinak. Ez dakit honen inguruan zerbait esateko badakazuen? Ez. Bozketan jarriko genuke orduan gaia. Aldekoak? Aho batez onartzen da. Bederatzigarrena barkatu, 2023ko martxoaren 31 datako kontu hartzailearen txostena. Bai, dakizuen bezala, 3 hilabetean behin kontu hartzaileak txostena egiten du. Bertan, besteak beste, aurrekontuaren exekuzioa, faktura ezberdinak eta abar azaltzen dira, eta gero, baita ere, datu bat eman ohi da, hemen 3 hilabetez 3 hilabete, pixka neurtzen duena, txosten hau edo. Da zenbateko atzerapenarekin edo ordaintzen ditugun fakturak. Kasu hontan ikusiko zenuten bestetan baino handiagoa da, 16 egunekoa da, baina badu bere arrazoia. Urteko lehenengo 3 hilabetean, beti egun kopurua handitu egiten da. Kontua da, lehenengo 3 hilabetean aurreko urteko likidazioa, onartu, osea, likidazio, gauzak likidatu behar izaten dira, faktura guztiak ordaindu, eta orduan ohikoa izaten da lehenengo 3 hilabetean egun kopurua handiagoa izatea. Gero ja, hurrengo, 3 hilekotan, egonkortzen joten da eta normaltzen joten da kopuru hori. Ez dakit honen inguruan zerbait? Ez. Bale. Zer? Bai. La cuestión, no sé si es que está el documento mal en el cabecero, en el encabezamiento del documento pone informe de intervención del primer trimestre de 2023, por lo menos el que tengo yo. Barkatu, bai, gaizki dago. Gaizki dago. Justu esan dizuet kontu hartzailea gaur ez daukagu hemen, baina jakinaraziko diogu. Gero behian, fetxa ondo jartzen du, 31 de marzo de 2024. Bai. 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 Bueno, baina esango diogu kontu hartzaileari konpontzeko. Bale, bozkatu egingo dugu orduan, aldekoak? Ah, bale. Ados. 10. puntua, bake epailearen izendapena. Dakizuen bezala, Andoainen bake epaile badaukagu. 4 urtez behin izendatzen da bake epaile berria, prozedura martxan jarri zen, prozedura hortan, pertsona bakarra aurkeztu zen, gaur egun bake epaile lanak egiten dituen pertsona bera, Ramon Iriarte Etxebeste, eta bera izango da hurrengo urtetan ere Andoaingo bake epailea. Bozkatu egingo dugu orduan, aldekoak. Aho batez onartzen da. 11. puntua, Andoaingo Udal Talde Sozialistak osoko bilkurari aurkeztutako eskaera, honek udal talde politikoei eska diezaien taldeei esleitutako zuzkidura ekonomikoen kontabilidade espezifikoa aurkezteko. Hoi, ez dakit, zuek proposatu zenutenez, zuek nahi duzu, bai. Bien, bueno, como todos los presentes conocemos o deberíamos de conocer, el Reglamento Orgánico Municipal establece unas asignaciones económicas a todos los partidos políticos que conformamos el ayuntamiento. Una asignación de tipo fijo, igual para todos los grupos políticos, y una variable en función del número de miembros que tiene cada grupo. Aparte también este reglamento establece que trimestralmente y anualmente todos los grupos políticos debemos de justificar dichas dotaciones económicas, lo cual a nuestro juicio, al juicio del Grupo Municipal Socialista, consideramos de suma importancia, fundamentalmente por transparencia y porque es necesario rendir cuentas, dado que estamos hablando de asignaciones económicas que vienen procedentes de dinero público. Pues bien, en el informe de intervención del pasado mes de abril, hemos conocido que solamente el Grupo Municipal Socialista y el Grupo Municipal del PNV tienen al día su justificación de cuentas. Lo que es decir, que ni el actual equipo de gobierno de EH Bildu ni el Grupo Municipal del Elkarrekin Podemos no tienen presentadas sus cuentas desde el 2023. Es por lo que desde el Grupo Municipal Socialista solicitamos al Pleno que inste a los partidos políticos que presenten sus cuentas en tiempo y forma, así como así lo establece el reglamento municipal. Mila esker. Bueno, puntu honetan esan behar dena da, esan dizuet kontu hartzailea gaur ez dago hemen, baina lehen jakinarazi dit alderdi guztiak aurkeztu dituztela, beharrezko dokumentazioa, eta, bueno, esan dezagun alderdi guztiak eguneratuak daudela. Hori da kontu hartzaileak esan didana, berak esango zuen, hemen egongo balitz, baina hori da aipatu didana. Zehazki gainera gaur bertan zuek zerbait aurkeztu duzuela, ez? Bai. EAJak trimestrez trimestre entregatzen du, entregatu duguna azkeneko 4 hilekoa da. Hori da. Baina esan nahi zutena, esan dia, bia, denak aurkeztu duzue eta justu gaur goizean bertan ere, nahiz eta gaur bertan etorri, sartu Baina 23an ere bai. En tiempo y forma entregatu ditugu. Bai. Tengo que decir que antes del pleno he intentado yo ponerme en contacto con la interventora para poder actualizar o disponer de esa información. Evidentemente nos alegra que estén todos los grupos políticos al día con sus cuentas, porque evidentemente es una responsabilidad de todos los grupos políticos y el deber que tenemos de realizar esa gestión. Eskerrik asko. Bozkatu. Bozeramaile batzordean horrela komentatu zenuten, bozkatuko zala. Bai. Ba, aldekoak. Aho batez onartzen da. Hamabigarren puntua, <clears throat> ebazpenen berri ematea, zehazki 895/2024 zenbakidunetik 1141/2024 zenbakidunera eta tokiko gobernu batzarrak hartutako erabakien berri ematea, zehazki 10/2024 2024 aktatik 12/2024 aktara. Zerbait hor, ez? 13. puntua, galderak, eskaerak eta proposamenak. Bai. Bueno, el año pasado, más o menos sobre estas fechas, se anunció en prensa el compromiso de reactivar, tras replantear su función, composición y funcionamiento, la mesa de vivienda de Andoain, fruto del acuerdo de investidura entre EH Bildu y Elkarrekin Podemos. Pues bien, el próximo 9 de junio se cumplen 6 meses desde la última vez que se celebró la mesa de vivienda, que venía a trabajar para buscar soluciones al problema habitacional de acceso a la vivienda que sufre Andoain y especialmente las personas jóvenes del municipio. Pues bueno, 6 meses de una mesa de vivienda que podemos decir que de momento ni a medio gas. Ante la falta de iniciativa tanto del presidente en la convocatoria de la misma como por la que entendemos falta de acción en la toma de medidas por el equipo de gobierno, el Grupo Municipal Socialista de Andoain solicita de forma formal en este pleno que sin más dilación se convoque la misma y se pongan en marcha y se comiencen cuanto antes los trámites necesarios para declarar Andoain zona tensionada, tal y como se dijo en el pleno de septiembre también. ¿Y por qué lo solicitamos hoy de forma formal en este pleno? Pues porque no podemos esperar más y porque Andoain no puede esperar más, porque la declaración como zona tensionada sería una buena acción para este ayuntamiento, ya que nos va a permitir tener más herramientas para poder tomar decisiones en materia de acceso a la vivienda por nuestras y nuestros jóvenes y poder atajar así uno de los principales problemas que sufrimos y que condiciona el futuro de nuestro municipio. Y como no podía ser de otra manera, las y los socialistas estamos totalmente de acuerdo con dicho procedimiento, ya que somos los impulsores de la ley que así lo permite. Consideramos que como administración pública el ayuntamiento tiene además del derecho el deber de hacer uso de todas las herramientas y recursos de los que nos dotan las leyes para hacer frente a los problemas de nuestros vecinos. Porque la norma, tal y como indicó el viceconsejero socialista de Vivienda del Gobierno vasco, no impone, sino que nos habilita. Y, por tanto, la declaración de zona tensionada no es una obligación, sino una posibilidad que se nos abre a los municipios. Sin embargo, tenemos que lamentar que mientras que otras localidades de Guipúzcoa ya han hecho los deberes y han presentado o están elaborando el diagnóstico y el plan de acción necesaria para solicitar formalmente al Gobierno vasco ser declarado zona tensionada, en Andoain nos hemos quedado atrás. Desconozco, no sé si el motivo es que el plan de vivienda está con 0 euros en la partida de estudios y proyectos, pero como bien habéis dicho aquí, había otras prioridades. Andoain necesita políticas concretas de vivienda que pongan a la persona en el centro de las prioridades. Necesita liderazgo para poder asegurar una vivienda digna y asequible para la gente que lo necesita y hacer uso de todas las herramientas que disponemos. Y por ello, el Grupo Municipal Socialista volvemos a solicitar en este pleno que se vuelva a convocar la mesa de vivienda para dar pasos reales y, dos, que se inicie de manera urgente los trámites necesarios para poder declarar Andoain zona tensionada. Muchas gracias. Le compro totalmente el discurso. Por supuesto que nos gustaría que la mesa de vivienda funcionase mejor, pero nos encontramos en una situación en la que el Departamento de Urbanismo, como todos ustedes saben, está saturado de trabajo. Por lo que la tramitación necesaria para llevar adelante este plan está siendo bastante compleja. El hecho de que no se convoquen mesas de vivienda tiene, sobre todo, la razón de que si no tenemos temas que tratar porque no se ha podido avanzar en ellos, no tiene mayor sentido. Bueno, me alegra que comparta nuestra posición. Yo creo que si hay un tema importante que tratar es el porqué de esta dilación en el tiempo de 6 meses en que no se haya hecho absolutamente nada. Creemos, sinceramente, que es por eso, porque, como he dicho en mi intervención, la partida estaba a 0 euros, por lo tanto, de enero aquí no hemos podido hacer nada, nos ponemos en junio, veremos, entonces, como responsable de la mesa de vivienda y vosotros como responsable de las políticas de urbanismo, sí que nos gustaría que nos dijeseis aquí en el Pleno, ya que lo hemos solicitado de manera formal, cuándo tienen estimado ponerse con ello. Gracias. Yo no puedo responder a cuándo estima el equipo de gobierno que se va a poder poner en marcha el plan de vivienda. Lo único que le puedo decir es que sí que he intentado que desde urbanismo se empezara a trabajar el pliego, pero la situación, como le he dicho anteriormente, la del personal de urbanismo es la que es. Difícilmente van a poder empezar a hacerlo no teniendo dinero en la partida, ¿no? Bai, bakarrik esan, dirua ez dala momentu hontan arazoa, eta, hirigintzan, ja dagon ez dut esango, baina eduki dugun arazo nagusia izan da urte eta urte eta urtetako atzerapena zegola bertako kontsultekin, proiektuekin, egon gea 2020, 2021, 22ko kontsultak erantzuten, eta, horri buelta ematen, denbora asko pasa dugu, gaur esan dezakegu ia egunean gaudela, eta espero da behin egunean egotea lortzen dugun momentutik aurrera, proiektuak aurrera ateratzen hastea. Voy a hacer la pregunta de otra manera. ¿Es una prioridad para el equipo de gobierno declarar Andoain como zona tensionada? Gracias. Noski baietz, eta horregatik dago etxebizitza plana gure estudios y proyectoseko zerrenda horren barruan. Eta ahal bezain laster ateratzea espero dugu. Lehentasuna da, baina lehentasuna baita ere, 2020, 21, 22 egindako kontsulta eta aurkeztutako dokumentazio guzti horiei erantzun ematea baita ere. Igual no me toca a mí decir esto, porque está aquí el anterior concejal de urbanismo, pero creo que durante mucho tiempo también estuvieron ellos respondiendo a consultas que el anterior equipo de gobierno de EH Bildu dejó sin contestar y posiblemente os encontréis con alguna. Plan de vivienda que está en este listado que hasta junio no se va a poder empezar a trabajar. Por ello, me vuelvo a reafirmar en mi intervención de antes. Gracias. Zure taldekidea dan Jose Luisi galdetzea daukazu, lasai asko Aritz, zein zan egoera eta zein dan egoera? Sí, evidentemente carga de trabajo en el departamento de urbanismo, toda. Años atrás y años venideros, perdón, esperaremos que siga teniéndolo porque eso será buen síntoma. Pero evidentemente esto es una cuestión de prioridades. No creo que todo el departamento de urbanismo esté exclusivamente trabajando para sacar cuestiones, cierto es que retrasadas de años y de años y de 2015, que también otros miembros del gobierno anterior hemos tenido que resolver, eta abar, eta abar. Zu badakizu zein dan egoera, duela gutxi aurkeztu genizuen kiroldegiaren bigarren fasearen proiektua, hori ere bazen lehentasuna, hori ja lehengoan ikusteko aukera izan zenuten, orduan, etengabe lanean ari gara, eta horrela jarraituko dugu. Eta noski, etxebizitza plana guretzako ere lehentasuna dela, eta lehenbailehen jarriko dugu da martxan. En este apasionante fuego cruzado electoral, voy a decir, otra, sí, yo creo que sí. Voy a decir otra cuestión también relacionada también, con la manera de entender la política en la que, cuando tengo un marrón Siempre es la culpa del otro y cuando algo va bien, pues me apunto el tanto y me saco la foto, no? Simplemente nahi detena da, bea ez dago hemen, zerbitzutako zinegotzia, baina bueno, pasadan astean dakizuen bezala, autobus berria aurkeztu zen publikotik, eta bueno, zoriondu nahi nun, zerbitzutako zinegotzia eta zerbitzu lan saila osatzen duten, por cierto, otro departamento con alto grado de trabajo y saturación, pero bueno, zerbitzu saila osatzen duten lantalde tekniko eta udal teknikari guztiek, baina bueno, jakin horrek ez duen esango eta egingo, pues jo, eta baita ere aurretikan lan egin duten eta autobus hori, lizitazio hori, posible egin duten haiei ere, edo behintzat orduan aurretik egondako haiei ere errekonozimendu txiki bat, ez? Porque ematen du, gobernu taldeak aurkezten duela autobus berria, esaten du, bueno, gaina autobus hau da akzesiblea, da gaina, eserleku gehiago dituna, eta gaina da energia sostengarriagoa, y, bueno, oso ondo dago, baina bueno, hor lanketa handi bat egon da, lanketa luze bat, eta bueno, egiari zor guk ere, pues, bueno, zoriondu bai, gaur egungoei, eta aurreko agintaldian, esleipen honen, eta zorionez bukatu den esleipen honen, oinarriak diseinatu eta marraztu zituzten haiei ere errekonozimendu txiki bat, jakin horrek ez du ningo, pues guk behintzat, auto errekonozimendu bat egin nahi genuen. Eta hortaz aparte, uste dut kasu hontan, eta estrapolatu daitekeela beste guztitara, azkenean irabazten duela ez dala bat o bestea, baizik eta Andoaingo herria dala, ez? Beraz nik uste dut, holako, elkargunetan edo exitoetan ere, azken finean Andoaingo herrian exitoa diela. Sin más, gogoeta bat zan, zerbitzutako zinegotzia ez dago hemen, baina bueno, hoxe. Jakinaraziko diegu, esango diogu zerbitzutako zinegotziei poztuko da, eta zuk ere zoriondu, garai hartan ibili zirenei, eh? Eta noski nik uste dut, hemen helburua denona argia da, herritarren onura eta herriaren onura. Ez dakit besterik, baduzuen, ez? Bueno, kontu guzti hauekin, agurtuko dugu gaurko plenoa, asteburu ona izan dezazuela denak, eta laster arte.